Bueno, arratsaldeon denari, gaur kultur pilulaken baitan bertso saioa izanen dugu, berako hiru bertsolarekin, eta hemen txarkeztuko izkizet gurekin ditugu, Ekin Ezarriain, Julen Zelaieta eta Patxi Castillo. Eta bertso saio guztietan hasten den bezala, agurrakin hasiko gara gure. Orduan hartxe hiruek. Hau ez da oiko bertso saio bat, ez da altzateko plaza, ez da udaletxe azpiko arkupe, ez katakuko terraza. Publikoaren berorik gabe, naiz ez dirudin erraza, hitzekin jolaz dezagun eta, momentu goxo bat pasa. Naiz eta saioa batzuk egin da gaurdaino, kamara aurrean beti sentitzen naiz ñaño. Baina dena ez denez ilun edo laino, beran kultur pilulek zelbien zeta maino, gure itzaioan endi ahoz aho baino, gauden lekutik zuen pantailetaraino. Pilula batez arindu nahian, egungo virus krudela, txoko batean klik egin eta agertu gara horrela. Gai jartzaile eta bertsolariak, ohikoa ez den bezala, arratsaldeko minutu batzuz, arindu nahiak arinduaz aldela. Beraz eroso eseri eta gozatu dezazuela. Saioa hasteko Ekin eta Patxi urbilo? Zue die, bi hilabete dara matzazu zuk Ekin etxetik ikasten, eta zuk Patxi etxetik lanean. Bilarete irudoi egun baino gehiago, nolako izan dire, nolako izan da denbora, ze ikasi duzu eta ze ez duzu ikasi. Bi hilabete joan zaizkigu, nire ustez bi urte kasi. Teleklaseak egin ditugu, giro hortan gara hasi. Ta edukiak ezin barnera, ezin lasaitasun azin, ta okerrena da uste dudala, ez dudala deus ikasi. Egoera hau arraroa da, baina ez da gure culpa.
Ni ere lanean nago etxetik, egoerak behartuta. Mila zailtasun topatu ditut, hori ezin dugu uka. Nabaritu dut ontara ere, ez gaudela prestatuta. Itxialdian sartu zitzaigun, bai mundua eta bai bera. Ta egoera oker honetan egin beharrez aurrera. Aurkitu gara lanin ikasten, eta guztia gainbera. Eta estupatxi okerragoa izango da itzulera. Itzulera ere zaila izango da abiatuz. Atakean, segurtasuna bermatu behar da, ta ez utzi apartean. Mila distantzi esku garbitze, eta denak bapatean. Zoriontsu naiz momentu hontan, kutsatuen aizen artean. Ez zara erituta hori ona da, saiestuta atakea. Ta tokatzen da alden neurrian, hain zinera ekitea. Ez zaiteke xazuri heldu zaizu oraintxe uda partea. Erran zaidazu nola eginen dut nik selektibitatea. Azterketekin pentsatze utxak, aze nolako trantzea. Bide hortatik segitu behar zen, ona da gogoratzea. Agintariak nonbait badaude, behar dute hausnartzea. Irten bide bat izan liteke, irailera pasatzea. Etorri ekin eta Julen? Zer biek berako besta bat zorteko gideak zarete. Gontzate bila bete bildu gabe, eta gaur duzu helen bilera telematikoa. Nolako bestak izanen dira urtengoak? Proposamena bidaltzeko eskatu dizuet. Birusa saldu zen martxoan ta, gure amets denak eten. Orain bestetan pentsatzen hasi, behar alakoren baten. Galdetzen dute berako bestak, ze bestak nahi genituzken,
baina lehenbizi erran beharko, ea ospatu litezken, ea ospatu litezken. Bildu behartzela pentsatu genon, bi hilabeteren bueltan, ta holaxe gaude online bileran, ta sigara berriketan. Egingo dira, egin behar dira, baina momentu honetan, hortan baino nik burua daukat, pantailan duzun kopetan, pantailan duzun kopetan. Nere kopeta hola dagota, utzazu atxedenean, hemen baikaude herriko bestak antolatzeko planean. Jendetzarikan ez dela behar, targatik azken finean, txupinazoa bota beharko da udaletxe barrenean. Udaletxe barrenean. Ez dugu agitz ongi ikusten, gure herriko besten planta, ordenagailuz bilera ez da, serio ze aze zarata. Nila da sina ez pixkat erretzen, eta banago marmarkan. Bildu gatiezen amar pertsona, baino gutxigo garatan. Baino gutxigo garatan. Orduan meza manten daiteke, edo tasaiatu tira. Tiro platoa ta olakoak ere aire librean dira. Ta dantzarien aldetik berriz, kendu beharko kalejira, tariñariña dantza bezate bi metroko distantzira, bi metroko distantzira. Orain erranik egitaraua, ez duzu hain ona tira. Nik nahiago dut ilegal eta gauz txar okerrei begira. Kanpoko denak etor daitezen, bestan diari segira. Zerriko bestak herrikoekin horreinen onak ez dira. Horreinen onak ez dira. Horbelua inpatxita hilan. Zu, pat, zu hilan maldatu, berako garen nagusian bizizara. Atzo zure urtebetetzea izan zen, eta horra gartu zitzaizun patxi, herriko udartzaina, kotxean, kaxian oren zorionak zuri, volumen altuan paratuta. Hor da bin, jota, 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 nik anezta isildu, kateri barko zara bako ira duzer. Vale.
urteak betetzeko. Ja baziren hainbat, nola gogoratuaz, gaur gabiltzan zenbat, ateri zaitez benga, zure etxetikat, kotxeko bateria soberan baitaukat, kotxeko bateria soberan baitaukat. Kotxeko bateria zuretzat mesede, ez tegaran bueltaka zabiltzala fede. Musika eta argi gorri urdin ta berde, jasimeldu dituzu platanoak ere, jasimeldu dituzu platanoak ere. Saio polit bat nahi nun, eguna tarteko, antolatu genezan zerbait perfeko. Euskal abesti bat da hemen ipintzeko, jarriko dut berriro urte bakoitzeko, jarriko dut berriro urte bakoitzeko. Ba, zure ideia hori arren erretira, etorri zara nere urten arira, kanta berdinarekin tira eta tira, jalesak aldean enteratu dira, jalesak aldean enteratu dira. Nola ibili naizen ateri asmotan, zu ateitzeko ere genbiltzan borrokan, balkoi hortan zaudela eta leku hortan, emantzazu eskertza bai baina bertxotan, emantzazu eskertza bai baina bertxotan. Ba ezen naiz hasiko hemendik kantari, uste duzu zarela herriko gidari, baina isuna jartzeko ibiltzaitez adi, igual deituko dio guardia zibilari, igual deituko dio guardia zibilari. Atxaba, niru, eh? Bueno, azken egunetan, beran, kalian buelta bat eman duna, presentzia arrotz bat sentituko duzu. Armadaren. Zuek ere ikusi duzu, eh? Egun hauetan hor dabiltz, erritik jira eta bira, lau bider lau berde batzuk, militarrak omen tira.
Otxe horiek ikusi eta nere barruan kupida. Pelikuletan bezala baita, baina egitazkoak dira. Hasieran pentsatu arren, zer jote du honek txarrik. Dozena bat baditugu, ez dago soil bat bakarrik. Hemen gula sai bizi garata, ez badaukagu liskarik. Orduan zertan daude herrian, ez dugu haien beharrik. Azken egunetan beran, kale zabal, kale mehar, indar zaiekin dena zikin dena gedar. Beti erranen dutza. Aintzen segitzen nola zen. Ah, ahi berri zole. Bai, egitu guin dut lafo, ez? Eh? Demora, egitu. Ogoita ze. Ogoita ze, nire guztua da dira, eh? Bai, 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 nire guztua da. Eta nire egitu. Ahi, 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 azken egunetan beran kale zabal, kale mehar, indar okupatzaiekin dena zikin dena gedar. Beti erran dut eta erranen dut arro urteetan zehar. Etzatiuztegu gure herrian nahi eta etzatiuztegu behar. Ibardinen muga omen, aspaldi egon gabe bertan, zabalik nahi genuketa, langileak ere bentetan. Gobernuari erran nahi diot, ze komeni den benetan. Osasunean ipini sosa eta ez militarretan. Osasunaren dirua hortan ez aldute sartu. Hemen militar guztiek herria baitute hartu. Azken ohar bat ikusi ondotik, hau nahi nuke gomendatu. Etorri dira joan daikezela, eta ez daikezela bueltatu. Dena dute represio, dena... Oita sortzi berrogei. Gustura inien nieke oieri orain ez dula. Dena dute represio, dena indar eta burla. Militar denen aurka egin behar data ez antzi sekula. Oro izazue kuartela ere gure ondoan dugula. Guain, badar jarritzeko, herri ilunen?
Zuriune, berako zaten egoitzan biziden larrundei garaita batzurtein buruko atautxio erzara. Bi hilabete dara matzatzu bertatik ateio abe, gustura zaude bino, falta mataten duzu zure biloen musua besarka beraiekin hoki. Bi hilabete hemen sartuak, bi dira dagoeneko, ameka neurri denak jarriak, albada ez gaixotzeko. Anai arrebik ez da etortzen, iloba senitarteko, lehen ere sarri ez ziren eta orain birusa tarteko, legez badute aitzakion bat bisitan ez etortzeko, bisitan ez etortzeko. Hau pasatzean gogoratzea igualdeta etxukuna, galdetu ezkero izango duten igandik zer erantzuna. Hemen goengan ipini dute hainer erantzun kizuna, denek diote importantena orain da, orain dela osasuna, baina osasuna inbertzekoa ez ote da maitasuna, ez ote da maitasuna. Pentsatzen hasiz, naizta ze egin ezin dudan erabaki, hemen egunak luzeak dira, baina gozatzeko aski. Irmak soinua jotzen du eta guk dantza egin ausarki, ta zaintzaileek ere zenimo bihotzoneko izaki. Pentsatzen jarri eta agian hemen ere nago gaizki, hemen ere nago gaizki. Joan, urbildu, ikin eta patxi. Zue, bikote hasi berria zarete.
Konfinamendua ezarri zenean, ama urte egunerako zela pentsatuta, erabaki zenuten, patxinetxera joatia biek. Osatu dire hiru doi egun, eta patxi ikara garri konten dago, inoiz baino enamoratua. Ekina desiatzen dago berriz bere etxera goetan. Bi labete dira hainbertze etekin, nahiko gozatzen nabil maitasunarekin. Kontu bat pentsatu dut behar diot ekin, bizitzera joatea baina elkarrekin. Bizitzera joatea baina elkarrekin. Lehen genion gurea genula betiko, nila danekatu naiz pentsatu dut kito, behintzat balio izan dit diot nirekiko. Jakiteko ez garela batera biziko, jakiteko ez garela batera biziko. Abudo bota duzu baitzara hausartu, baina gian ez duzu nahikoa hausnartu. Lehen fasean gaude, beraz konturatu. Paseotxo bat eman eta aizea hartu. Paseotxo bat eman eta aizea hartu. Baita enaiz itzuliko jakintza zudira. Jada galdu baitu zulen zen undiz dira, ez altzara jabetu joe jopatxi begira, zaintzalanak banatu egin behar dira, zaintzalanak banatu egin behar dira. Ulertzen dut zaudela, orain erdi izu, baina kontua bertze aldetik begizu. Elkar zaindu dezagun ta ongi dakizu, zuk ni zaindu nazazu ta eta gero nik zu. Zuk ni zaindu nazazu eta gero nik zu. Baina enauzu zaintzen tada nobedade, bakarrik sentitu naiz alderikan alde, ta zerri zar bat zara jakizu alare, sei egun zara dutxan sartu gabe, sei egun egun zara dutxan sartu gabe. Baina, altxatu dugu, eh? Bueno, zuek, berako hiru mendi ezagun edo emblematikonak zarete. Zuekin emantele, Jula Larun eta Patxi Santa Barbara. Nola guak izan dire azkeneko bi aste hau bereziki? Azken egun hauetan bakarrik egona naiz ni kompleto, eskerrak talde on.
on bat hor dago nire izena mantentzeko. Ni gana ez da inor etorri, baina onurak begira. Demora hontan falta zirenak pinu denak azibira. Banik nere izena mantentzeko kontua ikusten dut urrun. Ego aldeko ontzat larun bai naiz, ta ibarraldean naiz larrun. Antza nere magala inore, ez du atxeginta begiko, baina errexada eguldiari errua botata listo. Zuek apian maratoi hortan, egon behar zenuten lanean. Protagonismo pixkat banuen, leno mendiegonean. Jo banik joan dena aste buruan, nere burua trantzeko. Jende sobera sumatu nuen, dendak itxik egoteko. Etor zaitezten igana benga, urbildu zaitez laguna. Ederra naizta noski niena ezaguek bezain ezauna. Behin pentsatuta erritaren zate mentxe daukat trukoa. Lagunen gizan urbil nago da erritarren gertukoa. Erritarren gertuko zareten, baina hori da betikoa. Urbiltasuna duzu ebaina, ni naiz gailur mitikoa. Bueno, eta ya bukaerara gaietu gara, orduan altxatu berriz ere dena, bukaerako agurrana eskatuko dizugu. Naiz ta gaurkoan urrundu, xamar egon gu lau buru. Bukatu da zea puru, normaltasunik itzultzen bada, egon zaitezte seguru. Herriko estak ez izan arren, ospatu beharko dugu. Ospatu beharko dugu. Saio motxa egin du naiz ta txalorik angabe, ez da hain gaizki egon, ez da izan horren grabe. Gaurkoz nahikoa baina urrengo batin alare, ea ikusten garen ta albada parez pare, ea ikusten garen ta albada parez pare. Saioa joan zaigu, goxota suabe, naiz txalo batzuk faltan, sumatu alare.
Guzuek ikusteko irrikitan gaude, gero plazan bilduaz kulturaren alde. Bertsoa ez da berdina publikorik gabe. Bertsoa ez da berdina publikorik gabe. Mi esker pantaila mertzaldin egontzaten guztiei, eta bueno, a ver, urrengo ikusten dugunin, parez parez.